Vale, bueno, Bizkaiko psikologoa elkargotik ongi etorria ematen dizuegu, sexualitatea eta aniztasun funtzionala gaiari buruz hitzaldi honetara. Elkargoan gure lanbiderako gaurkotasunez eta garrantziaz hornitutako edukiak eskaintzen saiatzen gara. Baita euskarazko jardueren presentzia bermatzea ere. Horregaitik gaurkoan gai honi buruz euskaraz arituko den Diana Ibargutxi izango dugu gurekin. Diana psikologia lizentziatuna eta osasun psikologoa da. Sexologian masterra du eta sexologo kliniko gisa lan egiten du. Sexualitatean eta aniztasun funtzionalean aditua da. Eremu honetan formakuntza, aholkularitza eta terapia eskaintzen ibilbide luzea eginez. Haur hezkuntzako irakasle graduatua eta berdintasunean aditua ere bada. Bueno, Bizkaiko psikologoa elkargoaren izenean, bihotzez eskertu nahi dizugu, zure lankidetza eta eskuzabaltasuna, hain garrantzitsua den gai hau jorratzeagatik. Eta, besteoi edozein galdera baduzue, nahi duzunean, altza dezakezu eskua edo txata erabili, eta hori da dana, bale? Eskerrik asko, Diana, eta nahi duzunean. Eskerrik asko zuei. Lehenik eta behin, eta eskerrik asko hurbildu zareten guztioi, momentuz aber norbait gehiago animatzen dan, eta hasiko gara ondo iruditzen bazaizue, ipiniko dizuet hemendik aurkezpen bat, eta konpartituko dizuet pantalla, aber ondo doan teknologia kontua, eta hasiko gara. Inesek esan duen moduan, nik psikologia ikasi nuen, gero magisteritza ikasi nuen, eta piztu zitzaidan nolan lagonbilita sexologiarekin. Orduan, master bat egin nuen sexologian, eta urte luzez egon nintzen proiektu batean aniztasun funtzionala eta sexualitatea jorratzen zuena, ez? Askotan eremu horretatik aniztasun funtzionalak dituzten pertsonak ematen du aldentzen, gizartak aldentzen dituela, nolabait, sexualitateen esparrutik, orduan, horretan ibili nintzen luze batez hezkuntza sisteman, gela egonkorretan, aniztasun funtzionalak zituzten ikaslekin, haien irakaslekin edo inguru profesionalarekin, familiekin bebai, entitate ezberdinetan, eta horren arira, bururatu zitzaigun psikologia elkargotik aurkezpentso bat egitea, honen inguruan, eta bi zatitan edo banandu dut, lehendabizi ipiniko ditugu apur bat sexualitatearen kontzeptuak olan mahai gainean, hitza berez, nahiko murriztuta, baldintzatuta dagoelako, eta beti daukagu hauan, baina gero igual definitu behar dugunean ez daukagulako oso argi benetan zer dan. Orduan, zatitu dut sexualitatea alde batetik, eta gero uztartuko dugu sexualitatea eta aniztasun funtzionala, zeintzuk diren mito nagusiak, zailtasunak topatzen ditugunak laguntzeko aniztasun funtzionalak dituzten pertsonen sexualitateak laguntzeko, eta orduan, egongo dira hori, bi parte. Nahi baduzu zer galdetu txataren bitartez egin dezakezue, edo piztu mikro eta kamera eta galdetu lasaitasun osoz. Emango diot pantalla, compartir pantalla, a ver, ondo ikusten dan. Vale. Supuestamente nago compartiendo pantalla. A ver... Ondo ikusten da, Bai? Vale. Primera. Bueno, jarri pantalla handian. Handian, bai. Desde la diapositiva actual. A ver. Ean, eskuinaldean. Bai. Hola? Ikusten da? Ederto. Vale. Hasteko holan eskatuko dizuet bakoitza bere, segundutxu batzuk hartzeko eskatuko dizuet, eta imaginatu etxe batera joaten zaretela, eta, ez ezaguna den etxe bat dela, eta entzuten dituzue soinu batzuk, eta gerturatzen zarete entzutera zer ari den gertatzenan, ez? Eta, atea itzita dago, baina daukazue, la zerraduritan, zatitzu bat, zulotxo bat, begiratzeko zer ari den gertatzen beste aldean.
logikoki, sexualitatearen eremuan egonda, bota apur bat imaginazioa horreri, eta zer pentsatuko zenukete gertatzen ari dela han? Ze motatako ekintza edo topaketa erotikoa edo, apur bat hori, iruditegia zabaltzeko. Probablemente, ariketa hau egiten badugu, orokorrean, pentsatuko dugun jardueran edo topaketa horretan, probablemente egongo dira bi pertsona, probablemente izango dira neska eta mutila, probablemente gazteak, probablemente txuriak, argalak, aniztasun funtzionalik gabekoak, hau da, ariketa bat nahiko holan oso harin egin dizuet, baina, askotan, lehenengo bultzada daukaguna edo lehenengo pentsamendua egiten duguna honen inguruan izango da nahiko estereotipatua edo non aniztasun funtzionalak dituzten pertsonak askotan ez diren agertzen, ez? Orduan, da ariketa oso simple bat, baina nahiko esanguratsua edo nahiko deigarria zer da gertatzen zaiguna lehenengo pentsamendu horretan orokorrean, ez? Hemendik hori zen, aurkezpentso bat, hasteko sexualitateak definitzen edo apur bat kontzeptu horretan kokatzen. Orduan, idei jauzi bat egiten badugu, parte hartu dezakezuen nahi baduzu, eta komentatu zer den zuentzako edo zerekin lotzen duzuen sexualitatea. Berdin zait, ariketa hau egiten dugun umeekin, nerabekin, helduekin, askotan gertatzen dena hitz honekin da pentsatzen dugula sexualitatea direla harreman sexualak eta harreman sexualak direla batez be genitalekin egiten ditugunak. Hau da, nik esaten dudan moduan, meter cosas en sitios, ez? Orduan, ideia hau hain baldintzatuta eta hain murriztuta dagoenez, beti ere sexu-heziketa egiten danean asmoa edo helburua beti da idei hori zabaltzea, ez? Sexualitatea globalizatzea deitzen dena. Orduan, idei jauzi bat egiterak orduan, normalean agertzen diren hitzak honekin lotuta izaten dira, gorputzean ditugun parte zehatz batzuekin lotuta eta are gehiago egiten ditugun ekintzekin parte horiekin, ez? Orduan, sexualitatea izango da gehiago edo ikuspegia deitzen dena sexologia sustantiba, ez? Izango da gehiago erderaz esaten den moduan, no tanto lo que tenemos en el cuerpo, lo que hacemos con él, baizik eta lo que somos. Orduan, kokatzen bagara marko horretan, en el marco de lo que somos, askoz ere aberatsagoa izango da kontzeptua, errealitatea hau eta bizitzeko modua, ez? Orduan, bete beharko bagenu arbela bat, hitz honekin buruatzen zaizkigune beste hitzekin, holan kokatzen bagara en eso que somos, ziurazki agertuko zaigu abaniko handiago bat, ez? Orduan, definitu behar badugu sexualitatea, truko moduan, nire gustatzen zait esatea, tatea atzizki horrekin bukatzen diren beste hitzetan pentsatzea, ez? Adibidez, puntualitatea, puntualitatea izango da, nolakoa naizen ni, puntuala izaten. Edo, pertsonalitatea izango da, nolakoa naizen ni, pertsona moduan. Edo amabilitatea izango da, zelakoa naizen ni, amablea edo atsegina izaten besteekin. Orduan, kualitatea da beti, tatea horrekin bukatzen diren hitzek beti adierazten dute kualitatea, eta orduan sexualitatea izango da, nolakoa naizen ni, sexuan, ez? Eta berriro ere, sexuan pentsatzen dugunean, askotan pentsatzen dugu ekintzetan. Baina sexua berez izango da, ni naizena. Orduan sexualitatea izango da, nire kualitatea izateko, bizitzeko, sentitzeko, naizen neska hori, naizen mutil hori, nire modu bakarrean, modu errepika ezinean, zergatik pertsona bakoitzak daukalako bere sexualitatea, eta munduan 8.000 milioi pertsona baldin bagara, 8.000 milioi sexualitate bebai egongo dira. Askotan honekin nahiko nahazte dago, pentsatzen dugulako, mutilak alde batetik, neskak bestetik, eta hori da oso bitarra eta gainera oso murriztuta, ez? Ez dago modu bakarra neska izateko, ez dago modu bakarra mutila izateko, eta orduan, sexualitateak precisamente egiten gaitu ezberdin, ez?
Orduan hori, izango da nire kualitatea naizen pertsona hori izateko. Noiztik noizera arte daukagu sexualitatea? Jaiotzen garenetik hil arte. Zergatik, jaiotzen garelako gorputz batekin, prest dagoenak gauzak sentitzeko, eta orduan sexualitatea gorputzeko zein partetan izango dugu? Gorputz osoan, ez? Askotan hau galdetzen dugunean, beti, ez? Lotzen da asko, ugalketa funtzioekin, berriro ere asko murrizten da. Eta organorik handiena daukaguna sentitzeko azala. Orduan hau da, apur bat zertxela da hauek sexualitateen inguruan eremu honetan kokatzeko. Zertarako balio du sexualitateak? Ditu 3 funtzio ezberdin, ugaltzeko nahi duenak eta alduenak, bai? Gero beste bat izango da gure artean harremantzeko edo komunikatzeko, eta gero disfrutatzeko, eta gozatzeko, eta hori, disfrutekin edo harremana zerikusia daukan horretarako. Orduan, erderaz dira, las 3 R's esaten den moduan, función reproductiva, función relacional eta función recreativa. Bai, orduan, truko moduan bai, R horiek gogoratzea ondo dago. Orduan, horiek dira funtzioak. Hauek mantra moduko esaldi batzuk, sexualitatea beti balore positibo moduan hartu, sexualitateak gorputzak, plazerak eta desirekin duela zerikusia gogoratu, bizitza osoan daukagula, eta biografia bakarra edo bizitza bakarra edo bizipen bakoitza, hori, bakarrak eta errepikazeinak dira, ez? Biografia bakoitzak izango dituelako bere zehaztasunak eta bizipenak. Bale, orduan, beti hitz egingo dugu pluralean, bai, sexualitateak, gorputzak, plazerrak, desirak, zergatik, aldarrikatzeko pluraltasun hori, eta ez dagoelako sexualitate bakarra, baizik eta sexualitateak, ez? Modu asko daudelako izateko, bizitzeko, adierazteko. Bale, hau da komentatu dizuedana zertarako balio du, hori ugaltzeko, harrematzeko eta disfrutatzeko, eta hemen, ez naiz gehiago enredatuko, baina importantea da bereiztea, askotan nahazten direlako hitz hauek, ez? Jarriko naiz batez be identitate, orientazioa eta genero adierazpenetan. Sexu identitatea izango da nor naizen, bai, identitatean pentsatzen badugu, identitatea izango da bakoitzan nor den, norekin identifikatzen naizen, bai, eta hori da esperientzia subjektibo bat, norberak bakarrik esan dezakena, eta beti esaten da identitatea dagoela belarrien artean eta esanken artean, ezta? Gure nik galdetzen badizuet zergatik zareten zuek neskak mutilak, probablemente esango dira zuek, ez dakizuela saltzen, baina hori da, zaretena, sentitzen zaretelako hori, ez? Orduan, zaila askotan zergati bat ematea, baina precisamente hori da kontua, ez? Identitatean bakarrik norberak dakielako nondik eraikitzen duen edo nola eraikitzen ari den bere identitatea. Sexu orientazioa, ordea, izango da nora orientatzen den edo nora bideratzen den nire atrakzioa, nire erakarpena, nire desira. Orduan gauza bat izango da nor naizen eta bestea nor gustatzen zaidan. Eta kontzeptu hauek askotan nahazten dira eta horregatik, nahi nuen ona ekarri kontzeptu hau. Eta genero adierazpena da gehiago, jakingo duzue suposatzen dut, generoa dela gehiago zer eraikitzen dena, kultura bakoitzean, testuinguru bakoitzean, gizarte bakoitzean, bai, orduan, zer da espero dena gutaz, neskak izateagatik, eta zer da espero dena gutaz mutilak izateagatik. Oraindik ere, pentsatzen dugu ja dagoela gaindituta, baina ikusten dena denbora guztian da oso txikitatik estereotipos josita gaudela, eta oso zurrunak gainera en eso que se espera que seamos, ez? Orduan, pentsatzen badugu adibidez, genero adierazpena azaltzeko, imaginatu joango naiz estereotipo totalera, baina pentsatzen badugu pareta larrosa batean eta pareta urdin batean, pareta larrosa horretan,
egongo dira ladrillito urdinak, eta pareta urdinan ladrillitos rosas eta pareta larrosean ladrillitos azules. Zer esan nahi du honek? Femenino eta maskulinoa ez dela eskluyentea, ez dela femeninoa neskena eta maskulinoa mutilena, baizik eta alderdi bietan daudela gauza biak, ez garela gauza bat eta bestea, eta ez garela gauza bat edo bestea. Hau da, maskulino eta femeninoa da kontinuum bat, eta pertsona guztiak izango ditugula janskerak, jarrerak, gustoak, izango direnak intentsitate ezberdinetan, kontsideratuak femeninoak eta maskulinoak. Badakigu berez ez daudela gauzak mutilentzako edo neskentzako, baina bai gure gizarteak hartzen dituenak, ez? Maskulinotzat eta femeninotzat. Orduan, genero adierazpen horretan da, hori, guztiok ditugula gauza biak intentsitate ezberdinetan, baina da gehiago eraikuntza kulturala edo gizartearen eraikuntza bat. Hori holan kokatzeko apur bat sexualitatearen terrenoan, bai? Hemen dago lan azalduta hori identitatea, buruan, bai, ez dakit ikusten duzuen, nor naizen, orientazioa, nor gustatzen zaidan, espresioa, bai, da apur bat eskemite bat izateko. Orduan, sexu heziketaren helburuak. Helburuak beti dira berdinak, sexu heziketa egiten danean, berdin da zein dan publikoa, aldatzen dena delako metodologia edo estrategia edo zelan ailegatzen garen helburu horietara, segun eta nor daukagun aurrean. Baina helburuak beti izango dira berdinak. Norbera, ikasi egitea, identifikazioekin, nor naizen, nolakoak diren besteak, nolakoa den nire gorputza, ezagutu, norbera ezagutu eta beste batzuk ezagutu, eta horren einean bebai etorriko da onarpena, precisamente ezberdinak garelako eta hori balore positibotzat hartzen. Eta orduan, gainera orden honetan, norbera ezagutzeko, norbera onartzeko eta norberaren erotika adierazteko. Erotika adierazi izango da, bakoitzaren limiteak, bakoitzaren mugak, besteenak, bebai. Orduan egiten badugu, sexu heziketa prebentziotik hartuta, edo bakarrik pentsatzen, beldurra honekin, edo hauekin egin behar dugu, edo hau arazo bat izan daiteke, galtzen dugu beste parte guztia, pentsatzen badugu bakarrik haurdunaldietan edo hartu alditugun infekzioetan, beste guztia gelditzen da bidetik. Orduan, distortzionatu egiten du realitatea pila bat. Orduan, beti izango dira hauek helburuak, baina aldatuko dugu zelan ailegatzen garen helburu horietara, segun eta nor daukagun aurrean edo norekin ari garen sexu heziketa egiten. Bai? Bale. Hau da, komentatu dudana, ezagutzen, onartzen eta adierazten, bale? Eta hori, helburu berberak pertsona guztientzat eta bakoitza bere historiaren protagonista dela kontuan hartuz. Bale, jarrerak, izan alditugun jarrerak, sexu heziketa egiterakoan, nagusiki 3 izango dira, bat izango da jarrera debekatzailea, hau da, tema tabu baten modura hartzen badugu, edo hau honek arazoak sortuko ditu, edo nondik hartuko dut hau, edo esto no se habla, esto no se toca, esto no se dice, apur bat handik, ez? Gero, egongo da, beste jarrera bat deitzen dena, baimentzailea, permisiba, edo, egin, ez dugu egiten berez esku hartzerik, egiten dugu un poco, handago gai hau, baina ez nahi sartzen. Egia da, imposiblea dela sexu heziketarik ez egitea, askotan pentsatzen dugu, ja llegako da momentua, hitz egiteko gauza hauen inguruan, baina imposiblea da ez egitea, porque isiltasunekin bebai heziketa egiten dugu, esaten ez ditugun gauza hoiekin bebai ari gara ezitzen, eta mezu bat bidaltzen, ez? Orduan, naiz eta ez egin el speech, ari gara bebai egiten, eta probablemente pentsatzen badugu, egin behar dugula, ailega dela momentu hori, speech hori botatzeko, probablemente ja berandu gabiltza. Bai, porque,
Claro, egunerokoan eta hori oso ondo dago aprobetxatzea egunerokoan gertatzen diren gauzak heziketa sartzeko, ez deitzen dena, como las cuñas publicitarias. Aprobetxatzea, albistetan agertzen den ez dakiz zer, parkean entzun dugun ez dakiz iruzkin, txiste bat, gertatu den zeo zer aizialdi talde berdinean, klasean, familian, bai, horiek gauzak aprobetxatzen baditugu heziketa egiteko eta zuk zer uste duzunen inguruan, edo ez, segun eta pertsona hori, pertsona horren momentu horretan errealitatea, edo zelan egokitu dezakegun heziketa hori pertsona horreri, ez? Baina beti aprobetxatzea egunerokoa. Orduan, jarrera, kokatuko gara gehiago hazkunde jarreran. Hori ez da, ez debekatzailea, ez baimentzailea, baizik eta hazkunde jarrera deitzen dena dela erderaz aktitude kultibo. Horretan, egiten dena da, entzuketa aktiboa praktikatu, empatia praktikatu eta ez tratatu sexualitatea ez zeo zer modu debekatzailean, ez modu baimentzailean, baizik eta jakiten dela como un hecho inseparable a la persona, esaten den moduan, ez? Inherentea dela pertsona guztientzat eta guztientzako, orduan, tratatzea gai hori bebai, jakiten pertsona guztiak garela sexudunak, berdin da aniztasun funtzionala izatea edo ez, horrek ez du aldatzen edo baldintzatzen bai, edo aldatzen sexualitatera ailegatzeko moduak, baina ez du aldatzen errealitatea sexudunak garela, bai. Orduan, hazkunde jarrera izango zen metodologia egokia. Sexualitate guztiak barne hartzen dituen espazio bat eskaintzen duelako. Orduan, zelan egiten dugu sexu heziketa? Esaten dugunaren bitartez, isiltasunen bitartez, ahotsaren tonuaren bitartez, izkutatzen dugunarekin, gorputzeko komunikazioaren bitartez, horiek moduak beti moduek islatzen dute gure jarrera sexualitateekiko eta horren heinean bebai lagunduko ditugu besteenak. Askotan horregatik importantea da bebai formatzea aniztasun funtzionalak dituzten pertsonekin, pertsonei formakuntza eskaintzea, horren heinean bebai gero lagunduko ditugulako aniztasun funtzionalak dituzten pertsonak, ez? Errebisio bat egiten badugu gurea, horren neurrian ere gero akonpainatuko ditugu besteak, ez? Orduan, ze gehiagorekin, barre egiteko erabiltzen ditugun kontuekin, gaitzesten ditugun gaiekin, aniztasuna ikustarazten dugunean edo ez, edo ze modutan, errespetu faltak onartzen ez ditugunean, horiek guztiekin egiten ari gara sexu heziketa, bai? Orduan, beti egongo dira, 3 modu nagusi, bat da, ez hitz egitea, horrek ez du ez babesten ez da prebenitzen ere, ez dugu hitz egiten eta jazta. Gero, bakarrik hitz egitea alarmaren bat badago, edo zeo zer gertatzen bada, hitz egin behar dugu. Eta ja, baten du daukagula meloia aurrean, eta ja, leher egin duela, estanda egin duela, eta zeo zer eskuartu behar dugula, porque ja daukagu arazo bat gainean, ez? Orduan horrek egiten duena, hori da urgentea atenditzea, baina beste guztia gelditzen da kanpoan bebai. Eta gero, beti hitz egitea, izango dela modurik egokiena, ez? Beti hitz egitea, aprobetxatzen egunerokoa. Horrek, urgentea eta importantea dena atenditzen du, eta babestu eta prebenitzen du. Orduan, aukera hauen artean beti hitz egitea. Eta beti egotea, gai hauan oinarrian, egiten ditugun interbentzioetan. Hitzen bitartez, bizitzako itxaropen errealistak sortzea beti importantea da. Askotan, pertsona guztientzako bizitza itxaropen horiek ez direlako izango berdinak, eta gainera ez dira izan behar, eta askotan ikusten da zelan oraindik ere dituzten sartuta orokorrean, gizartean orokorrean zenbat dagoen horretaz, ez? Bikotea oraindik ere ikusten da arrakasta moduan, edo inkluso eskontzearena seme-alabak izatea. Baten du, horiek berme bat ematen dutela, postasunean edo bizitza oso bat eukiten, ez?
Orduan, importantea da hori zabaltzea eta saihestea adibidez, ez nagusia zarenean eta ezkontzen zarenean, seme-alabak izaten dituzunean, zure etxean bizi zarenean, pues igual ez. Eta orokorrean badaude, oso bereganatuta edo oso integratuta bizitzan mota batzuk eta beste batzuk ez. Baten du, horiek direla bakarrak edo baliogarrienak pozik bizitzeko. Gero, bebai, afektu eta jokaeren kontua, saihestu beharreko tipiko bat da, hori ez. Emaiozu musu bat ez dakin hori, hau gainera gertatzen da, esango nuke, inkluso gehiago, aniztasun funtzionalak dituzten pertsonekin, batez be aniztasun funtzional intelektualak badira, ez? Ematen du, gorputzaren erabilera ikusten dela como un modo como de simpatía, ez? Orduan, esaten badiazu musu bat eman ez dakin hori, eta gero, batean nerabena izenean esaten diazu nire gorputza nirea dela, ezetzak aldarrikatzea, non gelditzen da bebai baietza, hori, parentesi artean, ez? Askotan ez dugula horretan ezitzen eta bakarrik ezitzen dugula ezetzetan, oso importantea dena, baina galtzen dugula beste parte hori bebai, ez? Orduan, saiestu beharrekoak horiek, ez? Ez erabiltzea bestearen gorputza horretan, porque, claro, gero mezu horietan daude kontraesanak, ez? Gero esango didazu nik erabakitzeko, baina orain supuestamente eman behar diet musu bat ez dakin nori, edo norbaitek esango dit, ez badidazu musurik ematen, triste piniko naiz, horren atzean mezu horietan gero zelan kudeatuko dut norbaitek esaten badit hori gerora eta beste intentzioekin, ez? Orduan, kontuz, arreta ipintzeko besterik ez, gauza hauetan, importantea da, importantea da, birritan pentsatzea, holako gauzak esan baino lehen. Bale. Gakoak zeintzuk izango dira? Naturaltasuna, klaro, ez da kontzeptu unibertsala. Naturaltasuna nirea izan daiteke ezberdina beste pertsona baten naturaltasunarekin konparatuta, ezta? Bakoitzak izango ditu bere lotzak, bere mugak, bere istorioak eta bere motxila propioa, ez? Orduan, igual niretzako, ez dakit, etxean naturala da biluzik egotea, baina beste pertsona batentzako hori ez da naturala, eta nahiago du, dutxatik atera eta zeozer jantzi, ez? Esan nahi dut. Naturaltasuna ez dela guztiontzako gauza bera. Orduan, bai, ez dugu antzerkirik egingo edo ez garela izango pertsona bat benetan ez garena. Hori bai islatzen dugulako eta sexuzik eta egiteko modu bat delako, ez? Beti hitz egiteko gaitasuna izatea, hori beti, bai, eta ez badakigu galdera bat suertatzen bada adibidez, beti erantzutea, eta beti erantzutea gainera egokitzen, erantzuna egokitzen, baina beti egiarekin, logikamente, eta gainera esaten du, porque askotan horrelik ez da egiten, ez? Egokitzen hori momentu edo puntu kognitibora, edo momentu evolutibora, edo garapen momentu horretara, adinera, gaitasun ezberdinetara, baina beti erantzutea, eta ez badakigu galdera baten erantzuna, behintzat konprometitzea, ez? Posten nago galdera hau egiteak, oso pozik nago egin didazulako galdera hau, adibidez, baina, ez dakit edo biharko begiratuko dut, edo galdetuko dut eta bihar esango dizut, zer beti prestutasun hori azaltzea. Eta esatea, hori, positiboa iruditzen zaigula holako galdera bat suertatzea, ez? Gero, gertaerak aurreratzen jakitea, ez egoteko, de repente hau gertatu da, eta jaz dakin nondik atera, ez? Bai gorputz aldaketak, bai gertatu aldiren gauzak, bai zelan sentimendu ezberdinak izango ditugula, edo sentituko garela ezberdin fizikoki, edo, segun eta ze gaietan eta norekin berriro ere, eta baliabideak ezagutzea. Ezin gara izan espezialistas en todo, esaten den moduan, orduan, deribatzea edo jakitea nola egin edo nori bota proposamena ondo dago bai, baina beti ere prestutasun nori izaten. Bale, orduan, zer egin, hemen sartuko gara gehiago aniztasun funtzionalaren eremuko profesionalen zer eginetan, bai? Zeintzuk izango dira, egoera kartatzen eta laguntzen ikastea, bai, gertatzen den hori,
behatu eta ikusi zer egin dezakegun horrekin, beti lantaldean aritu, beti laguntzak edo aliantza horiek eskatu. Kasuak eta realitateak hautematen eta antzematen jakitea, batez ere, halakorik ez dutenean adierazten. Batzutan, segun eta ze realitatea daukagun, karo, ez da gauza bera, aniztasun funtzionala esaten dugunean, hori karo, izan daiteke intelektuala, fisikoa, organikoa, izan daitezke aniztasun funtzional ezberdinak, orduan oso ezberdina bebai zelan nahi egatuko garen sexusik eta horretara, ez? Laguntzeko baliabideak eta material posibleak ezagutzea, laguntza teknikoak bebai, hori da, eta derivazioak komentatzen dizuena, ez? Bueno, jakitea zer rekurtso edo ze baliabide edo nora bideratu, ze zerbitzu espezifikoetara bideratu, zailtasunen bat ematen bada, edo askotan oso tipikoak direnak, ez? Ez dakit zertan egiten duzuen lan, edo honen inguruan egiten duzuen lan, edo bueno, eskarmentu dueko zuen honen inguruan, baina askotan ematen da, klaseetan edo aisialdi zentruetan edo, ematen direla adibidez masturbazio jarrerak, momentu batean non ez dagoen intimitate esparru bat, edo jarrera edo kondukta desegokiak hori gorputz propioarekin edo besteekin. Non dauden mugak, non dauden besteen irakurtzea, besteen jarrera bebai. Hau askotan gertatzen da, ez delako ematen intimitate esparrurik, orduan, zer gertatzen da ez dagoenean intimitate, ez denean eskaintzen edo bermatzen intimitate hori? Pertsona horrek ez badauka intimitaterako espaziorik, azkenean pribatua dena publiko bihurtzen da. Bai, claro, ez badidazu eskaintzen hori, igual askotan gero hitz egiten adibidez familiekin. Jo, etxean egiten du lo anaiarekin, nebarekin berdin zait. Igual ez dagoela esparru bat intimitaterako, orduan gero, adibidez, doaz ikastetxera edo zentruren batera, eta ematen dira jarrera desegokiak, pues ez delako pertsona hori ez hitzen intimitatean. Orduan oso importantea da beti hitz hori. Alden heinean eta neurrian beti mejor un poco que nada, beti eskaintzea intimitateren bat. Denok hasi garelako, pentsatzen baduzue zelan nolako izan dan zuen, edo izaten ari dan, porque hori da bizitzasoan gertatzen dena, baina sexualitatearekin edo sexualitateen espresioarekin harremana edo zerikusia daukana beti intimitatearekin lotuta dago bebai, eta beti izan dugu intimitateren bat edo nos la hemos buscado, esaten den moduan. Pertsona batzuentzako hau oso zaila da. Ez dituztelako horrelako esparrurik, orduan funtsezkoa da aldugun heinean espazio horiek eskaintzea, intimitate espazioak. Bale, bueno, hau, gomendatzen dizuet, biziki da, bueno, da dokumental bat, interneten dago zorik, baina dago trailerra bebai, trailerra dira 11 minutu uste dut, eta bertan, bueno, nahiko hori ikusten baduzue, agertzen dira esparru ezberdinetatik, bai, profesionalen esparrutik, familiak, aniztasun funtzional ezberdinak dituzten pertsonen lekukoak edo testigantzak, eta, bueno, oso grafikoa da, zergatik, y yo, por qué no, el derecho a mi sexualidad, ez? Hau, dokumental hau egin zuen, bueno, Paco Gilbert deitzen den gizon batek egin zuen, berak dauka alaba bat, aniztasun funtzional intelektual bat daukana, eta, bueno, bera bai egiten zituen edo egiten ditu ikusentzunezko edukiak eta erabaki zuen gai hau jorratzea, eta, bueno, puntu ezberdinetatik hartuta oso interesantea da. Uste dut, hori, dokumentala berez deskargatzeko osorik, ordaindu behar dela zeo zer, a modo simboliko, baina trailerra bai dago doan, eta oso ondo dago. Egia esan, bueno, ematen dituelan klabe oso interesanteak. Gero bebai, holan, gomendio moduan, ez dakit ezagutuko duzuen, bueno, plena inklusión, bertan, bueno, lanketa oso handia egiten da aniztasun funtzionalak dituzten pertsonen eskubideen inguruan,
eta sexualitateen inguruan, eta gero erreferente oso handiak, Carlos de la Cruz, hilzela orain dela aste gutxi batzuk, eta, bueno, legado moduan edo utzi ditu bere material guztiak, liburuak, bideoak, hitzaldiak, klaseak, formakuntzak, dana utzi du zabalik, emango dizuet nahi baduzue erreferentzia edo, sexologiaenmayusculas.com, horretan agertzen da, Carlos de la Cruzek bere ibilbide luze horretan, sexologo moduan, egin dituen aportazioak, eta benetan oso gomendagarria eta oso interesantea, bere izan delako, egon delako bizitzasoan honekin burrukatzen, ez? Aniztasun funtzionalak dituzten pertsonen sexualitateak zentroan ipintzen bai, eta dagokien espazioa emateko bere lan ibilbidea hori izan da. Así que hori gomendio moduan. Vale. Sexualitatearekiko, pertsona hauen sexualitatearekiko estereotipo eta mitoak hemen batuko ditugu nagusienak, bai? Hau da, hemen agertzen dira holan erderaz nagusienak edo, baina egingo ditugu, nahi baduzue, bota apur baten begirada bat, seres hipersexuados, antieróticos, ángeles, niños eternos, asexuados, cuerpos a sanar, limitación de deseos, rara vez sienten deseo sexual, no pueden casarse, no pueden tener hijos, no son atractivos o atractivas, el capacitismo, no necesitan privacidad o intimidad, justo orain esan duguna, sexualidad como algo a resolver, como un problema, bai, control de impulsos, hauek dira holan mito batzuk, baina aztertuko ditugu igual nagusi tipikoenak, bai. Aniztasun funtzionala duten pertsonek ez daukate sexualitaterik, hau, oso ohikoa, ezta? Pentsatzea, ez dela euren esparruan, niri gertatzen zitzaidan, ez? Egiterako orduan, sexu heziketa egiterako orduan gela batzuetan edo segunetan batzuetan hau eramango dugu beste leku batera, porque total, ez? Ez zaio interesatuko, edo ez da bere erroioa, edo ez da bere esparrua, precisamente, zer gertatzen da ez badiegu aukera ematen. Kronifikatu egingo dela arazo hau, ez? Sistemikoa dena, eta ez badago aukerarik edo ez bada lantzen hori, are okerrago, ez? Orduan, beti ere gogoratu hori sexu heziketaren helburuak berdinak izango direla, baina egokitu egin behar dela. Metodologia edo zelan ailega horretara, edo zelan iritzi horretara. Orduan, horregatik proiektu zehatz bat edo konkretu bat egin honen inguruan, precisamente bermatzeko eskubide osoa daukatela hori jasotzeko, porque sexualitatea berez pertsona guztiak daukagu. Jaiotze den garenetik hil arte gogoratu. Orduan, pertsona guztiok daukagu gorputz bat, plaserrak eta desirak beti pluralean ezberdinak direlako eta bakoitzak daukagulako gurea. Orduan, klaro daukatela sexualitatea, nola ez, eta precisamente horregatik bueltatu behar gara terreno horretara, ezta? Esparru horretara eta como devolverles al terreno que les corresponde, ez? Esaten den moduan. Hori bat, gero, hau beste mito oso tipikoa da, ez? Sexu heziketa jasotzeak jokabide erotikoak areagotzea eragiten du. Hau askotan esan da, como es que estamos abriendo la caja de Pandora, ez? La caja de Pandora ja dago zabalik, ez? Beti egongo da zabalik. Gertatzen dena da, laguntza, akonpainamendua eta heziketa behar dugula pertsona guztiok eta are gehiago, gainera, ukatzen badiegu pertsona batzuei, behar gehiago egongo da, ez? Esan nahiak ulertzeko eta, gertatzen dena bideratzeko. Izenik ez duena ez da existitzen, zer gertatzen da, egiten badugu, como que esto no existe, ez? Galtzen duela, ez badugu izendatzen, ez badiogu espazio bat ematen edo eskaintzen, azkenean ematen du ez dela existitzen. Eta isiltasuna ez da txerto bat, ez? Hori, el silencio no es antídoto de nada, horrekin bebai ari gara heziketa egiten, ez badugu espreski egiten, baina ari gara egiten bebai, precisamente horregatik.
Orduan, pertsona guztiek ikasi behar dute. Eta, lehen esaten genuena, intimitaterik ez badago, pribatua dena publikoa bihurtzen da. Ez badidazu esaten, ezin dudala egin, ez dakit ze esparruan beste pertsona baten gorputza ukitu, edo nire gorputz propio ukitu, ez dagoelako intimitate bat, gero, egokia ez den esparru batean egingo dut, ezta? Ez dudalako horretarako beste aukerarik. Gero, beste mito bat, ez dituzte harreman sexual edo erotikorik mantendu behar. Hau, esparrua, ez da zuentzako zenbatetan, gertatzen da oraindik ere kriston zailtasunak daudela, erakunde batzuetan edo entitate batzuetan eta hau denbora guztian gertatzen da. Bikotea diren pertsonak elkarrekin lo egiteko. Bai, oraindik, hauek gauzak kostatzen dira, ez? Batzutan erresistentziak daudelako langilek beldurrak dauzkatelako, edo familien beldurrak oso maiz, ez? Gertatzen dira bebai, eta naiz eta denbora luze elkarrekin ibili, batzutan egoten dira bananduta, ez, logeletan. Hau, zango zan pentsa ezina aniztasun funtzionalak ez dituzten pertsonekin. Baina oraindik ere, kriston erresistentzia dago honekin, orduan, importantea da bai, bermatzea minimo batzuk beste pertsonekin pentsa ezinak izango liratekenak, ez? Gogoratu bai, plazarra gorputz osoan dagoela eta ez bakarrik genitaletan, bai, pentsatzen dugunean harreman sexual edo erotikoetan, beti ere berriro jotzen dugulako genitalen esparrura, baina ez du zertan, ez? Eta barne hartzen ditu afektuak, musuak, masturbazioa, masajeak eta bar. Beste bat, garrantzitsua da ugaltzeko gaitasuna desagerraraztea. Hau nahiko arantzatsua den gaia da, askotan, niri gertatu zait geletara joatea, neska batzuk igual 20 urte edo 20 piko urte izatea, eta niri kontatzea, badanak daukatela implantea ipinita, hori antikontzeptibo, ez? Subkutanioa edo, eta nik galdetzerak orduan zertarako, askotan. Ez dakite, inork ez dielako kontatu. Karo, segun eta egoera eta segun eta zenmotatako beharrak dituen pertsona horrek, hori bai egokitu beharko da, baina askotan egiten da hori, como vamos a quitarnos el problema de encima, baina ez dago oinarrian sexu heziketa bat. Inork ez die azaldu eta askotan posiblea da azaltzea zergatik, zertarako inkluso pertsona horrek erabakitzea, ez? Baina da, como hau kenduko dugu hemendik, eta listo. Eta askotan ematen duten gainera erantzuna da, niri batzutan esan didate, para que no me dejen embarazada, ez? Eta are gehiago hau da oso terriblea, baina dago, ikertuta, inguruan gertatzen direla jakinda implante hau daukatela, aniztasun funtzional intelektualen bat daukan neska batek adibidez, bortxaketa gehiago ematen direla, porque igual, inguruan hori jakinda, ez dela haurdunaldirik suertatuko, askoz ere impuneagoa da bortxaketa bat, ez? Orduan, asuntoa ez da inbeste ipini edo ez ipini, baizik eta zelan edo nondik egiten den hori, eta bermatzea beti sexu heziketaren barnean egiten dela, edo erabakitzen denean hori, eta lehenean pertsona horrek erabakitzea. Askotan beldurretik egiten ditugu gauzak edo egiten dira gauzak eta ez diogu erreparatzen atzean edo oinarri horretan dagoen horreki, ez? Orduan, garrantzitsua da ugaltzeko gaitasuna desagerraraztea, beti ere pertsona horrek erabaki alba du, ez? Edo alden heinean behintzat. Gogoratu ere, esaten dimentsioak lehen aipatzen genituenak, las 3 dimensiones de la sexualidad humana, ez? Ugalketa dela bat, baina dagoela bebai, la relacional eta la recreativa. Beste guztiak gainera bizitza osoan izango ditugula, ez?
beste mito bat, lesbianismo eta homosexualitatea hauek bereizi ditut, homosexualitatearen barnean dagoelako lesbianak eta gehiak, baina lesbiana hitzak daukalako aldarrikatze politiko hori bere baitan, ez? Eta apur bat bereizteko eta ez ipintzearen homosexualitatea, homosexualitatea guztiarekin, ez? Ez dira ohikoak aniztasun funtzionala duten pertsonengan. Askotan ere gertatzen da, norbaitek azaltzen duenean jarrera bat, identitate bat, orientazio bat, gogoratu identitatea bakoitza dena, orientazioa nor gustatzen zaidan, eta genero adierazpena kakotzen artean maskulinotzat eta femeninotzat jotzen diren jarrera horiek, ez? Ematen du, norbaitek esaten duena aniztasun funtzional intelektual bat, adibidez. Daukan pertsona batek esaten badu, ni lesbiana naiz, edo ni gay naiz, edo azaltzen badu identitate bat, adibidez, transexualitate kasuetan, ez da? Esleitu zaidan sexua nire genitalei begira, ez dator bat nire sentipenarekin, ez? Sexo sentido versus sexo asignado, ez? Askotan ematen du, ez dela oso aintzat hartzen, eta diagnostikoak, aniztasun funtzionalaren errealitate horrek estaltzen duela, nolabait edo eklipse bat ipintzen duela sexu anistasunaren gainean. Hau da, baina esaten duzu hau, baina eske honek dauka ez dakitze desgaitasuna, edo bastante lío tiene ya, edo holakoak askotan entzun ditut nik. Ematen du, normatiboa ez den, edo minorietan gehiago kokatuta dagoen jarreraren bat, edo orientazioaren bat, edo identitatearen bat azaltzen bada, da como ez dugula oso serio hartzen, ez? Baina ordea, aniztasun funtzionala ez daukan pertsona batek esaten badu olako zeo zer, inork ez du zalantzen pintzen, ez? Norbaitek esaten badu, ni gai naiz, lesbiana naiz, edo ez nator bat ez leitu didaten sexuarekin, ez da kolokan ipintzen, baina aniztasun funtzional bat badago, lehenengo bultzada askotan izaten da kolokan ipintzea. Orduan, arreta ipini behar dugu neri bebai, ez? Eta heterosexualitatearen presuntzioa honekin esaten dena da, esan nahi duena da, lehen da bizi beti pentsatzen dugula pertsona guztiak direla heterosexualak norbaitek kontrakoa esan arte. Hori deitzen da presunción universal de heterosexualidad, eta da hori, ez? Pentsatzea, inork ez badu beste gauza bat esaten, berez, danak garela heterosexualak. Eta logikamente, ez. Orduan, begirada bat ipintzearen horreri bai. Gero, aipamen gutxi, hau da rizar el rizo, baina eske emakumeen sexualitateari buruzko aipamen gutxi, aniztasun funtzionala baldin badago, de hecho, bilatzen baditugu erreferenteak eta gutxi daude, eta ja, emakume lesbiana bada aregitziago, edo bisexuala bada aregitziago, ez dago erreferente askorik, ez? Estigma edo, intersekzionalitatea izango genukean ardatz moduan, ez? Emakumea aniztasun funtzionala badauka, lesbiana bada, eta zer esaterik ez, arrazializatua badago, edo emakume nagusia bada. Da, como que se nos van cruzando gauza pila bat, eta ematen du ez direla existitzen edo nahiko desagertuta daudela behintzat iruditegi kolektiboan. Bai? Orduan, akonpainamendura joango gara purtsu bat, zein da estrategia on bat eta zein da estrategia txarra, norbait laguntzeko edo akonpainatzeko. Estrategia honen barnean egongo ziren hartatzea eta egokitzea, segun eta nor daukagun gurekin, entzuketa aktiboa eta empatia lantzea gogoratu hazkunde jarrera edo aktitude kultibo lehen ikusi duguna, sexuzik eta beti egitea, beti, eta hobeto pasatzen bagara apur bat eta informazio gehiago ematen badugu, hobeto recoger cuerda, esaten den moduan, labur gelditzea baino.
Gero, laguntzak ematea eta informazioa eskaintzea beti. Eta ez badaukagu guk, bilatzea beti baliabideak edo errekurtsoak horretarako. Zein izango zen estrategia txarra? Doktrinatzea edo ematea, idei oso zurrunak edo infantilizatzea, gorputzei balioa kentzea da gutxiestea, segun eta, intimitatea esaten genuen moduan. Eta zuzendu, dirigir, ez dakit zergatik dagoen hau gazteleraz, baina hori ez izatea oso dirigistas edo, oso ez ematea lekurik pertsona horren errealitatera edo pertsona horren momentura edo pertsona horren ibilbidean dagoen momentuari, ez? Laburbilduz, gogoratzea protagonista dela aniztasun funtzionala duen pertsona bera. Beti bere biografia edo bere bizitzaren protagonista bera dela. Orduan, garrantzia, arreta, heziketa eta laguntza ematea. Esaten dena, atender, educar y prestar apoyos. Horiek dira ardatz horiek nagusiak. Claro, arreta eman behar zaio, horreri, beti, beharrak ikusi, pertsona horrek, segun eta lehen pertsona adierazten dituen edo ez, baina inguruko pertsonei bebai entzutea, ekipoan ari lantalde batean baldin bagaude, edo familiako norbait bada, edo segun eta ze lekuan harrapatzen gaituen gure berez esku hartzea, baina beharrak atenditzea beti edo arreta eman horreri. Eskariak, bitziak edo arruntak diruditen arren, zerbait eskatuz gero, beti arreta eman behar zaio. Gertatzen bada eskatzen dutela zeo zer, beti arreta eman, ez? Zalantzak, askotan kezka gehienen edo arazo edo zailtasun gehienen jatorria desinformazioa delako. Eta desinformazioak ematen duena da, hori, zalantza pila bat beti eta ikustea gai hau un poco como inaccesible, ez? Mitoak landu, sinesmen faltsu horiek landu, bitzikeria, jakitea kontutan hartzea bitzikeria guztiak direla zilegi eta guztiak ikasteko eragile direla. Desioak eta motivazioak beti jarraitu, eta beti ikusi hori pertsona bakarrak eta errepikazinak garela, eta bakoitzak izango ditugula gure desioak, batzuk daude como más normalizados edo, gizartean, baina danak dira. Beti ere, betetzen badira, arau nagusiak direla komunikazioa, errespetu eta adostasuna, eta gorputzak, klaserrak eta desirak, direla harreman minimo baten eskeman kokatzen bagara, horiek izango direlako ardatz minimoak, baina, beti horrek ez badu sortzen ningun malestar a nadie, esaten den moduan, beti dana ondo, ezta? Muga beti izango da, ez badago errespeturik, edo ez badago komunikaziorik, edo ez badago adostasunik, edo ez badago, ez badaude minimo horiek, orduan beste era batera esku hartu behar dugu, baina ez badago, hori betetzen bada, dana ondo, ez? Eta egoeri arreta eman du bai. Gero, heziketa, aukeretatik lan egitea, eta ez soilik prebentziotik edo arriskuetatik, lehen esaten genuena, kokatu behar garela esparru batean non hau ikusten dugun como terreno de oportunidades, hau Carlos de la Cruzek esaten zuen, lehen aipatu dizuedana, terreno de oportunidades y no terreno de limitaciones, ezta? Eta uste dute esaldi horrek bere baitan hartzen duela, laburbildu egiten duela asko zemotatako jarrera izan behar dugun, bai? Terreno de oportunidades, beti holan ikusi. Eta, sexualitateak lantzea, bizikalitatearen dimentsio guztiak sustatzeko beharrezkoa dela, bizitza oso bat izateko sexualitatea bebai egon behar da, heziketa eta egunerokoan sartuta, edo txertatuta. Gero, beste kontu da zenbotatako harreman erotikoak edo topaketa erotikoak izaten ditudan edo ez, hori, logikamente dagoen barruan, baina apur bat beste kontua da, baina bermatzea sexualitatearen inguruan dauden
minimo horiek asetuta daudela, ez? Asetuta, norberaren identifikazioarekin, gustuekin, mugekin, besteen gorputzen jarrerekin, intimitatea beti eskaini, hori beti egon behar da, bai edo bai. Gero, harreman erotikoak besteekin, beste kontu bat izango da, ez? Eta, amen. Eta laguntza ematea izango zala azkenengoa, ez? Komentatzen izuena. Arreta eman, heziketa eman eta laguntza eman. Atender, educar, prestar apoyos. Bai. Eta orduan laguntza ematea izango da euren errealitatetara egokitu behar izatea. Pertsona bakoitza lagundu, baina bai inguru familiarra, soziala, profesionala, asistentziala. Beharrak, espazioak, denborak, baliabideak eta lagundu, egoera pertsonalak, gertatzen direnak, eta zaurgarritasun handiagoko egoerei edo vulnerableagoak diren egoerei, ere, ponerles una atención extra, ez? Adibidez, emakumeak badira, etorkinak, adinekoak, landagunetakoak, homosexualak, bai, orduan, oneri bai, arreta gehiago ipin. Eta orain hasiko gara apur bat zailtasunekin. Zeintzuk dira aniztasun funtzionala duten pertsonekin sexualitateari heltzerakoan edo hau jorratzerakoan edo esku hartzerakoan, zeintzuk diren topa ditzakegun zailtasun nagusiak edo ohikoenak. Bai, orduan. Bata, isiltasunaren horma, ez? Como el muro del silencio, esaten den moduan. Ez dena izendatzen, ez da existitzen, eta gainera, hau izango da arazo bat, ez dut nahi momentu hau aiegatzea, ematen du bakarrik nera bezarotik aurrera agertzen dela, ez? Beldur hori edo, baina, sexuzik eta bizitza osoan egiten dugunez, oso jaiotzen garenetik ja, edo aurretik, ez? Haurdunaldi bat dagoela jakiten dugun momentuan, ja azten da makinaria osoa martxan eta sexuziketari gara ja egiten, ez? Orduan, ez da hori zeozer ekidin beharreko zeozer edo saiestu beharreko zeozer, baizik eta oso txikitatik eta honetan berdin da aniztasun funtzional bat egon edo ez, ari gara egiten, beti sexuziketa. Gehiagizko babesa ematearen tendentzia, orokorrean familiaren partetik, edo haurtzaroan ez diren adinetan, edo ezin egoeran mus eta lastan gehiagi, helduak diren pertsona batzuk. Claro, aniztasun funtzional intelektualak badira batez bez, igual ikusten ditugu bere zenide baten hanketan eserita, edo olako egoerak direla oso, infantilizazion total, ez? Eta igual ez daukate, ez lukete izan behar leku askorik, ez? Edo aukera askorik, segun eta ze adinetan, baina oraindik ere ikusten da jarraitzen dela infantilizazio hori izaten, ez? Hori mitoen artean bebai ikusi dugu, son niños o son niñas eternos o eternas, ez? Orduan, logikamente ez, aniztasun funtzional bat izateak ez du hori esan nahi, eta sexualitatearen eremuan infantilizatzen da gehiago, ez? Daude mito batzuk aniztasun funtzionalean, beste batzuk sexualitatean, eta ja, uztartzen baditugu bi errealitate horiek, claro, el combo de mitos ja da itzela, ez? Orduan, zailtasun gehiago, intimitaterako esparru falta, lehen aipatu duguna, familien kontrola, kontrol gehiegi, ez ematea, horretarako aukerarik, eta intimitatea beharrezkoa da beti, bizitzeko, garatzeko, osotasun batetik gure bizitza aurrera eramateko, beti intimitatea, eta intimitatearekin ez dut esan nahi, erotikarekin edo sexuala den zeozerekin lotu behar dugula nahi eta nahi, ez? Intimitatea bebai izango da, bakarrik egon alizatea, nire oean etzan da hormari begira musika entzuten. Berdin zait, ez? Intimitatea beti pribatasunarekin lotuta, baina esparruekin, esparru pertsonalekin lotuta. Alden heinean eta alden neurrian, beti hori errestea. Ez da bakarrik jokaera edo jokabide sexualak garatzeko, bai norberarekin edo bestekin, baizik eta gauzak izatea esparruak niretzako, ez? Eta gero interakziorako esparruen beharra, askotan aisialdi
entitatetan edo, haiek esaten dute askotan bai, eske bakarrik harremantzen gara igual gure artean, ez? Osea, zen motatako inklusioa egiten da batzutan, non oso zaila den, aniztasun funtzionalak dituzten pertsonek benetan gizartean egotea besteekin. Osea, una mezcla real, ez? Askotan bakarrik egoten dira haiekin, eta orduan gaude oso bananduta gizarte moduan, eta ez gara benetan nahazten. Orduan ez dira interakzio batzuk oso beharrezkoak direnak ematen. Bakarrik da ni noa nire taldearekin, sartzen naiz gizarteko esparru honetan, baina gero harremantzen gara bakarrik gure artean, eta gero bagoaz berriro gure lekura, ez? Horretan bai arreta ipintzen. Gorputzen desvalorizazioa eta infantilizazioa, komentatu duguna, ez jakintasunean beti dago oinarri asko, honena, ez? Norberaren gorputzaren jakintasun gutxi, askotan ez dago identifikaziorik, ez dakite, zelakoa den euren gorputza, nola funtzionatzen duen, gorputza begiratzea, besteon gorputza nolakoa den jakitea, porque askotan definitzen dugu edo identifikazio bat egiten dugu gurea en base a un otro, edo en base a una otra, ez? Bestea nolakoa den jakinda, da como, pues ni ez naiz olakoa, nire gorputza ezberdina da, eta horren interakzioan edo harremanean egiten dugu gure identifikazio propio bebai, ezta? Eta gero, masturbazioa dela bebai, klasiko bat, zailtasun klasiko bat, kasu hauetan, orain aipatuko dizuet apur bat gehiago horren inguruan, eta baliabide eta tresna falta, sexuseketa gutxi, edo oso estereotipatua, edo oso murriztuta, edo oso abiatuta desde los problemas, desde las limitaciones, esaten genuena lehen, kontuz honekin, haurdunaldiak, infekzioak, bestea, eta beste guztia galtzen dugu. Aberastasun guztia galtzen dugu sexualitatearena, ez? Orduan, desexualizazio handia existitzen da, pertsona hauen sexualitatean, ematen du oraindik ere dagoela nahiko izkutatuta, geroz eta gutxiago, porque lanketa asko egiten da, honekin, zorionez, olain dela urte batzuk zegoen oso izkutatuta, orain, geroz eta gitziago, baina oraindik ere kristolana gelditzen da egiteko. Orduan, masturbazioa komentatu dizuedana, adin guztietan ematen den jokaera da, baina askotan gertatzen dena honekin da, esaten genuena, intimitaterik ez badago edo ez bazaie ematen edo eskaintzen, igual masturbazio jokabideak emango direla egokiak ez diren esparruetan, ez? Ez dugu benetan ezer lortzen egiten badugu como hori, ez? Jarrera debekatzaia nolabait de toma este juguetito, entretente con otra cosa. Egiten duguna da saiatzea pertsonari despistatzen. Orduan, zer da, zein da modu egokiago bat hau bideratzeko? Beti jokaera hori positibizatzea, bai? Ondo dago egitea, nahi baduzu egin, ez dago arazorik, baina intimitatera beti bideratu. Hau ez da lekua, ezin dugu gure gorputza modu honetan ukitu besteen aurrean, beti esparru bat izatea, berdin zait baldin bada entitate bat, zentru bat, aisialdi zentru bat, gela bat, hezkuntza sisteman, etxean, berdin da, beti egotea esparru bat horretarako. Askotan, ikastetxetan batzutan eman dira egoerak, joan zaitez komunera, ez dakit komuna oso lekua proposa den gauza hauetarako. Niri batzutan balio zait pentsatzea, a mi me baldria, norbaitek esaten baditau, niretzako baliogorria izango zen errealitate hau edo modu hau, pues igual ez. Orduan, saiatu gaitezen, bai pertsona horrelekoan ipintzen, eta beti, hori, asoziazio bat egitea edo erlazionatzea ekintza bat leku batekin, ez? Ekintza hau egiteko bakarrik egon behar naiz, ondo dago egitea, porque bestela jarriko ginateke jarrera debekatzailean, ondo dago egitea, positivizar el acto, baina intimitatera bideratu, beti.
ez? Jokaera positibizatu, ondo dago, klitorido sakila ukitzea, beti ere, ja, askotan pentsatzen dugu masturbazioan, eta berriro ere, igual pentsatzen dugu, sakila daukaten pertsonek egiten duten horretan, baina, logikamente, ez da bakarrik hori, ez? Baina berriro ere, askotan lehenengo bultzada da, horretan pentsatzea. Eta pribatasun edo intimitatearen eremura eraman. Hobe da, hau bakarrik zaudenean egiten baduzu, eta beste pertsonek ezin badute ikusi. Bale, eta intimitatean ezi. Eta hau da, holan bukatzeko esaldi bat asko gustatzen zaidana, Jose Relandarena, bera da, bueno, pues bai erreferente bat sexologiaren munduan, irakurriko dizuet, educar es promover lo bueno y prevenir es evitar lo malo. Promoviendo lo bueno, mucho o poco, puede evitarse lo malo, pero previniendo lo malo, incluso cuando hay éxito, no se promueve lo bueno. Baten du apur bat trabalenguaz, baina egia da, bakarrik zentratzen bagara prebentzioetan, hasten dugula beste guztia, gelditzen da bidetik. Baina zentratzen bagara en promover lo bueno, bide batez, beti prebentzioa egingo dugu bai, ez? Zentratzen bagara en lo deseable, edo nahi duguna, indartu nahi dugun horretan, edo bultzatu edo sustatu nahi dugun horretan, zentratzen bagara, bide batez, prebenituko dugu hain deseablea ez den hori, bai? Baina alderantziz egiten badugu, bakarrik zentratzen bagara, prebentzioan beste guztia bidetik galduko dugu. Eta ziurazki, jaso dugun sexuzik eta gu, heldu moduan, jaso badugu zeo zer holan espreski, izan da kontuz, beldurrak, mamu guzti horiek, ordunaldiak, infekzioak, bestea, eta beste guztia, non gelditzen da? Non gelditzen dira gorputzak, plaserrak, desioak, identitateak, orientazioak, adierazpenak, nor naizen espresatzeko hoietan, non gelditzen dira, mixtura guztiak, nahaste guztiak, atrakzioak, hori guztia gelditzen da kanpoan, orduan asko zer interesanteagoa da, zentratzea como en todo lo bueno, eta bide batez horrela prebenituko dugu ez duguna nahi gertatzea. Eta onarte nire partea, ez dakit nahi duzuen zeo zer komentatu, galdetu, parte hartu, kontatu apur bat zein den zuen realitatea gai honen inguruan, ez dakite interesa dan edo esparru honetan egiten duzuen lan. Nahi baduzu zeo zer komentatu, ni oso prest zuek entzuteko. Kaixo, Diana, oso Kaixo. eskerrik asko. Bai, entzuten zen ondo dana, eske nengoen ez ni bakarrik hitz egiten, momentu baten pentsatu dut ezakite. Bai, hemen gaude. Bai, perfecto, vale. Bale, gustatuko litzaidake esatea, norbaitek honi buruz ikastaro bat, luzeago bat, hori, baldin badute, esan desatela edo email bat edo hori, eta gure partez, arazorik gabe, bale? Osea, antolatuko dugu eta interesgarria denez, uste dugu izan aldela ideia ona. Eta hori, galdera baldin badago. Bale, nago hemen irakurtzen, Esterrek esan duela joan beharra daukat, baina geroago entzungo dut poliki. Mila esker, eta Helenak esan dauela, hausnarketa interesgarria, azkenengo esaldiarena, bai, labur biltzen dugu, nondik hartzen dugun sexualitatea, ez? Hori, jardunaldia YouTubeen eskegiko dugu, orduan hor egongo da, eta hori, norbaitek ikusi nahi baldin badu lasaiago, bidaliko diegu, bale? Osea, emaila, bale? Bale, ez dut egiten lan esparru honetan, baina oso komenigarria da honi buruz eta hausnarketak edukitzea, mila esker, bale? Mila esker zuri. Dugu zerbait, ikastaro bat luzeagotxoa edo ia
Zelako Bai, hau zen apur bat, pintzeladita bat, zertxelada bat botatzea, behintzat hori, ez? Sexualitateen esparruan kokatzeko, eta gero, mito batzuk edo zailtasun batzuk ikusteko, eta begira zabaltzeko, pues porque, askotan, ja gaude, como piloto automatiko idei batzuekin oso bere ganatuta ditugunak, pentsatzen dugu ja, gauza batzuk gaindituta daudela, baina gero ikusten da, sartzen zarela esparru batzuetan eta ikusten da, oraindik ere, zenbat gauza ditugun sartuta, ez? Bai. Bai. Bale, Diana, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, parte hartzagatik. Bale, gero arte. Bai, gero arte.